Bueno, nik ez dizuet ziurtatuko nola aterako gaurko saioa, zepila hauekin. Ez da zerbait serio aterakoa. Ni berez badakizu oso persona serioa naizela. Ez da itxorien inoiz ikusi duzu, baina normalen tipo serioa naiz. Eta saiatuko naiz zuei bide zuzenetik eramaten. Bueno, saiatuko gara, Bueno, ez da bezala, bueno, bai, aurrena. Ingo du, gozaldu zuen kakao edaria zoragarria ondo atara zaizue. Eta nikoin, negurako, hau gehiago gomendatzen dut, faltzeko gaur gauerako, Japoniatik ekarritako errezeta bat. Ingo duna da miso sopa txirlekin. Miso sopa, azkenean, hau da misoa da fermento bat, iten dena, normalean izan alda arrozarekin, bestatzuk izaten dira sojarekin, eta honek bizia dauka. Hau berez, ez da komeni irakitea, ze orduan, honek egiten diguna da, digestio egiten da laguntzen digu, irakiten badu hemen dagoen bizi guztia hiliten dugu, baina gozoa dago. Guk irakin ningo dugu, guk digestio oso ondo egiten ditugu, ez dago dinuko, komunera juteko arazo horik ez dago, efektu espezialak egiteko lan. Eta gero, tofua erabiliko dugu pixkat, eta txirlak, eta hau da osagai nagusia. Honek emango dio zaporea gure gaurko platerai, usain du. Hau da daxia. Daxia da atunan aragia lehortu egiten dute, usten dute lehortzen, da ero txikitu egiten dute. Eta honekin egiten dute gero salda bat. Osa, honekin arrei salda bat izango zen, baina atun zapore potentearekin. Bai, arreinan usaia daukala, bai. Horan, ez da oso atzegina, esan usai potentea da. Eta ni behin marmitako hain nuen horrekin, eta kriston hona atea zen, bai, txapelketa batean, enoa esaten nuen, trampa izan zen, ze azkenean hori izan erabilo. Txuleta bezala, Dopaje, Bai, hortik, gutxi gora, hortik da. Orduan oso, ikusiko oso errezeta erreza da. Ingo duna jarriko du, ure irakiten daxiarekin eta misoarekin, birrinduko dugu. Gero tofua jarriko zaituzte zuei, Aitor jarriko du, laukitxotan moztuten. Txirlak hemen irakin, honekin irakin, tofua bertara bota, eta listo. Eta magia, Eta magia, Eta magia, eta telebistako magiarekin, batean, plater bat horre, dena zuen, bai. Bueno, telebistan zerbait badakizu zerbait, ez? Bueno, bizka bat, bai. Norbaitek zuetako askok ikusiko zen dituzten bi artista hauek, bueno, ETV-en zagunak. Bai, gure kasan. Gure kasan egoten zarete, bueno, on zarete, eta horre aktuazio matero, ez? Kanpoan ibiltzen zineten, ez, normalean? Bueno, kanpoan eta barron ere. Bai, ez? Bai, Platon ere ditu gauzak eta hori, bai. Bai, eta ikastoletan, eta... Bai, bueno, gure ikusentzulea pixkat helduagoa direla, agian ez dira gure kase ikusten duten bezalako gaztea, bueno, bi artista hauek, telebistakoak. Eta zerbait badaukate horti, baina oraindik ezin du aurreratu ezer, baina, bueno, zuek, telebista aurrean egon, ze... behin baino bainotan ikusiko dituzu. Ondo saltzen dira. Bai, ondo. Bai, ez? Bai. Bueno, nola hasi zineten zuek? Kontatu pixkat historia, noiz hasi zen zuen maitasun kontua. Orain dela gehitxo, ez. Klasean. Pila bat, ez? Bai, batxiergoan. Orain dela sortzi urte, eh? Amazazpi urtekin. Zaharra zarete zuen. Orain 26, atxo Aitorren urte betetxe izan zen. Zorionak, Aitor. Eskerrik asko. 26 urte, ja. Ja, fua. Ja, hor da, ja. Bai, baina 30 aurrera bizitza badago. Bai, eta berroitik aurrera baita. Ez, baina, pentsatzen dugunean 17 urtekin hasi ginela, eta heltzen ginen, eta zoingo duzu aktuazioa, eta 17 urtekin. Ja, karo, ikusten zuten hor ume bat, ez? Eta esaten zuten, baina hori ingo du barra, eta azkenean bai. Bai, eta hori da, hor hasi ginen klasean. Normalean, atxean geuden, beatbox egiten, txisteak kontatzen, eta bandereina esan zuen, otrako zarete eta egingo duzu hemen. Egin genuen, eta oso ondo jan zen. Zer da beatbox? Azkenean, guk, nik uste, zuetako asko gehienok ez duzu jakingo, eta horre esan duzu ahotsarekin soinuak ateratzea. Hori da. Baina ez, gitarra baten soinua ez. Gehiago musika elektroniko aldera. Bueno, denetik. Bai, egia esan da, guk ez gara beatboxlari oberenak, baina erabiltzen dugu gitarra moduan, ez? Hori da. Adibidez, dago Paco de Lucía ez, gitarra egiten duela solo. Ikutzen duela, bueno, baina guk da beste modu bat, oza, da egiten du beatboxa txauetan, eta bestea abesten du, edo... Eta hori, gainera, normalean beatboxa hip-hop munduan dau, eta gu komikoak gara. Oza, normalean gure aktuazioetara etortzen dira
Osea, umeak, eta jende oso zarra, baina oso zarra. Eta ume horien gurasoak. Eta ititzen mama, ere. Eta ez dugu egiten hor rap, osea, ere, baina egiten dugu denetarik. Camilo Sesto, edo euskerazko abestia. Bai, beatboxa normalean izaten da, gero rapaken... Bai, baina gure egiten dugu Joselito... Baina euskalka abestiak eta ere, bai, gati, osea, denetarik egiten dugu. Pirritz eta porrotxeko abesti guzti. Bai, egin dugu zintxan, egin dugu... Bai, guztia, bai. Eta horregaitik, gauza desberdina da. Batxutan zaharrak galetzen digute, baina... Horekin egin duzu, hori gezurra da. Inoiz ez dute ikusi beatboxa. Agian bai, edo semeak segure ikusi dutela YouTubeen edo hortik. Bai. Baina, bueno, horregaitik. Hori da, erraro. Ez que hori da, hor truko bat dauka, hor ensaiatzea ba, esterik. Ez da instrumento bat bezala. Osea, gitarra, edo nork... Egin aldu, bai. Edo norrekin aldu, baina, bueno, praktika dau. Hori da. Orduan, bueno, zuek hona dauka zuena da, zuen aktuazioetarako, ez duzula behar olako, ez dakit, instrumentu horiek, ez zuen ahotza da dena, ez? Hori da, bi mikro eta aurrera. Low cost da. Hori da. Aizu, orduan, zuen herrian ero behar, honek ez dute behar olako eszenatokia handi bat, hemen guk izan ditugu, eskakeita bezalako taldeak, direla 7-8 lagun, oiei jaten eman behar, bueno, hau jangote. Bai, hori. Jaten eman behar zaiela, gero eszenatokia handi batera, zuek azkenean, ezer gutxiki. Bueno, eszenatokia handiak, beti, Gu normalen egiten, oza, uda honetan egin ditugu aktuazio asko. Bai. Jaietan. Lehenko, aitorri lanean jarriko diot. Bai, moztu, venga. Kontuz lanakin. Horrela, pusketan da moztu, eta gero bakoitza hauan sartzeko pusketa moduan. Baina ni arte derrak egin ditu, tokat ja hor... Bai, eta berdin-berdinak atarako dituzu. Bai, ikusiko du. Vale. A ver. Bai, udan egin ditugu jai asko, Euskadin, eta... Gero antxokiak eta ekitaldiak egiten ditugu normalean. Osa, 8 urte daramagu, baina 2 urtetik ona, orai, jaiak normalean egiten ditugu. Osa, zuen denboraldi potenteena, hori esan dezagun, uda izango. Bueno, urte osan zehar gauz egiten ia astero, baina gehiagi hor... Bai, osa, urtean zehar egiten dugu, antxokiak edo... Antxokiak, bai. Bai, leku itxita, nola... Hori da, bai. Eta, bueno, baina uda oso potentea. Baina, oso, asko. Nik egia esan ikusi dut zuen kontzertuen bat, bueno, holan sartu lehiz bideoak, ze azkenean, bueno, hori egia da, zuen promozioan zati potentea bideoa bada, zuek arrabatzen zuen bideoak, ze hor, gaina zuek Facebookean eta hainbat bizitari eta izan dituzue zuen bideoak, eta badaude batzuk, milaka batzuk izan dituztenak, hor izan zen dituzten, aurrena 2016an izan zen, 150, zenbat izan zituen. Bai, hori izan zen gure denengo bideo birala, ez? Bai, egia da. Euskadi, Euskadi, da? Reggaetoian. Euskerazko abesti. Reggaetoia, euskeraz, a ver, mesez. Bai. A ver. Hori ingo dugu gero, justo. Badago, Euskal Reggaetoia. Zein alda. Hombre, noski. Bai. Hori gero egin dugu. Gero, orain? Ez gero. Ez gero, itxan pixan. Geldior, mesez. Lehenengo jan bar dugu. Lehenengo hotza pirotu egin bar da, beroketarik eta kimarrezetan duzu, hotzarekin, edo... Zelan, zelan ikusten duzu. Ondo ez, gutxi gora bera. Gaina gero erdia berrin ningu ditut. Normalean berotu ez, baina aktibatu bai. Ezin gara atera... Aktibatu errara. Baina erraz aktibatzen gara. Ze hor dutan normalean tokatzen dira zuen kontzertuak? Arratzaldean, bueno, normalean, denetarik. Gure, baina... Deitzen digu aktuazioak, ze... Niretzat ez da musika. Ez da musika, egiten dugu ere impro asko. Osa, gu horragoaz, eta esaten diogu publikoari, zer ingo dugu? Eta orduan norbait esaten dugu. Improvisatu egiten duzu? Bai, horrela da. Ateratzen gara eta zer ingo dugu? Eta orduan norbait esaten dugu, ez dakit, gatiu, edo bisbal, edo zintxan, ez dakit. Orduan egiten dugu eskatzen dutena. Improvisatu, bai, baina aurten, udan 40 aktuazioa eduki ditugu, gitza gara bera. Zenbat aldiz eskatu digute despacito. Hostita. Orduan, ze ondo improvisauta. Ja, baina eske beti eskatzen dute. Shakira. Eta orduan, a ver, nik aldera daukatarzen. Ni, bueno, ibilin espizka saltzeatzen zuen historiak, eta hor bideo bat ikusi dut. Espainia estatuko telebista kate batean, programa batean orkestu zineten. Eta hor, epaimaiki 3 zeuden, eta zuek aldera botatzen ziren, a ber, bota zerbait. Hori montajea zan, ero improvisazioa zan. Ez, eskatu genuen, esan genuen gero, gengo genuela beste zati bat, baina ez genuen esan zer.
Orduan hor, ja, zuzenean esan genuen, venga ba, eskatu. Eta horrela irten zen. Normalean hori da gure, egia da, telebistan agian ez da hainbeste nabaritzen. Baina aktuazio batean, zuzenean. Gainera agian, batzutan, jaten gara herri batera eta jende guztia esakutzen da, beraien artean. Orduan, nola ditzen zara zu? Eta esaten du bat, ez dakit, patxi, eta esaten du bat. Baina deitzen diote... Esan aldut. Bai. Agian, elfipotes, eta horregatik segatik da. Eta orduan, bestea da... Bueno, ez dut esango, elfipotes gora. Orduan, ja horrekin aktuazioa ja... Beti, horrela da. Osa, zuena baduk hau bertzolari itzan. Bai, hori da. Hortik da. Beti galdetzen dugu, nork etortzen da, nor bizitzen da hemen urbil. Eta beti badaun normal, pertson bat hor bizitzen dela, albokotxe. Eta nor dator urrunetik, eta beti bat, ez dakit, Kolombiatik, edo Mexiko, edo Rusia, edo ez dakit. Eta horregaitik aktuazioa enfokea hor ematen diogu, pizka bat Euskadi nora den berari azaltzen. Ordenakian Vladimir, a ver, es que hemen Euskadiko mutilak eta neskak... Eta hori kantuan, eta gaina... Hori da, gauza. Gauza desberdina, bai. Bai, baina, bueno, hori da. Izuek aurrena, izan zeta aurrena gainera hori hemen pixikatu lan egiten, ez? Eta orain dik... Ez dugu esango munduan, agian egongo da norbait, baina jartzen duzu YouTubeen horrelako gauzak eta bakarrik irtetzen dira gure bideoak. Jartzen duzu, agian monologo eta beatbox, eta ez da inor. Agian jartzen duzu, beatbox, janaria egiten edo flautas dakizer. Eta beti ateratzen da txinatar bat edo norbait egiten du. Ba hori momentuz. Ez dago, horrendik ez. Eta gaina euskeraz eta euskeraz eta erderaz iten duzu bietan. Eta kanporatea zaite? Bai. Eta ditzen digute asko eta asko, baina eske menos ondo gaude. Orduan agian joaten gara... Euskal Herrian gauz supereroso. Madrilera goaz, baina Euskadiko asteburu honetan bagian aktuazio gehiago gongo dira. Eta bai, ateratzen gara, Valentziara joan gara, al Circuito Café Teatro, ditzen gara. 5 aldiz edo horrela, joan gara, eta bueno, Madrid, Barcelona... Baina gora orain Mario Bakerizorekin ere... Bai, aktazio bat egiten. Famatu ezaetez. Uste noen bi gaztetxo karri bar nituela hemen, bi bizkaitar gaztetxo eta ez da izan, baina ez du jende ospetsuak etortzen da, Eta ez dugu esan, egiten ditugu jaiak, antxaukiak, eta ez dakit aurten hasi gara eskontxak egiten, bai. Baina gu, eskondu ditugu, deitu zuguten, aktuazio bat eta gero esan zuten. Beatbox aiten, eskondu? Bai. Bai, behar dut zuek eskontza. Bai, atera ginen eta inor zekien komikoak ginela. Orduan, atera ginen esaten kontzejalak gire. Zinegotzia zineten. Ni kontzejalak hori, zinegotzean nintzen, eta bera nire bekario. Eta nire guztiak. Azten nuen hor... Non utzi, azten nuen... Jantzerki bat prestatuka eta... Bizkadori nik gehiago despistao eta jendea azten zen esaten, baina hau, preparata horrela da, zer getatzen dago. Eta esaten, bai, gaur eskontza batean, bai, Ane eta Mikel, Leire eta izena, baina errespetuko, askorekin. Eta gero ere egin ditugu aktuazio pribatu asko, enpresekin eta hori, pizka bat. Eta orain hasi gara... Urte betetxe festa bakarri bat ez Deitu digute, baina horrekin. Zinda, gurtia zinda. Eta orain, bai, prestatu dugu udatik ona, umeak eta gazteentzako aktuazioa euskeraz, beti. Normalan egiten dugu gaztelekuetan edo ikastoletan. Gure kasan ere egin dugu hori, gitxi gora bera, joan gara horra eta aktuazioak egin ditugu. Beraiekin, baina beti enfokea beste bat da, beti beraiei participazioa ematen. Ateratzeko, segu bere... Eta talentoak bila eta... Bizkat. Agian, edonor rap egiten du, venga, baitera, eta rapekin edo txiste bat kontatu, edo dantzatu. Bere momentua da, agian. Normalean, gu bezara, gu... Claro, gustatzen zaigo ere hori, segu gazteago ginenean, ez geneukan nola igo ez denatoki gainera, bai, ez da, hemen oikoa da Euskal Herria, musika taldeai, eta horrei beti aukerak ematea, ero kontzertuak, baina zuen azkenean zerbait berria izan da. Eta gazteentzako, pizka bat saia da, beti izaten digut, ez? Saia dela gazteentzako aktuazio bat, 15 urte, 16... Adin zaila da. Orduan, aktuazio bat beraientzat, batzutan zaila da. Horregaitik gu, normalean egiten dugu humore zuri-zuria, normalean. Eta hori. Eta horrela badokate altabotz bat. Ni txikian nintzenean,
Joten ninen, ez dizut kontatu, zuri. Txikian nintzenean, joten nintzen, primizia da zuetzen. Bai. Deriokoa naiz, ez? Bai. Eta aktuazio bat dago normalean, orduan. Deskantzoan esaten nion abeslariari, igual naiz eta txiste bat kontatuko dut. Eta esaten zion, batzutan, bai, eta ateratzen nintzen, eta txiste bat kontatzen nuen. Serio? Bai. Eta oraindik ez gogoratzen, barre egiten edo nire ama bai. Eta mama, ziur, ez? Oso txikia nintzen. Oso txikia. Osa, ja, hasieratik gustatu izan zaizu hori. Plazagizona esaten da, zuri gustatzen zaizu hori, estenatokia eta... Bai, niretzat, dakizu, baina niretzat estenatokia berena. Kamarak ere oso ondo daude, baina... Estenatokia oso ondo. Zuzenekoa, nik uste hori oso polita. Batzutan, gainera, aktuazio bat oso ondo, gainera gu, egiten dugula improvisazioa, hor gaude, ez da testo bat etxetik guala, eta hor gaude. Hori da, bolo guztiak dira ezberdinak, orduan. Hori da. Askotan, goaz, en plan, zer gertatuko da gaur, ez? Orduan, hori da polita. Dela, a ber, akagu porcentaje handia, batzutan, agian egiten dugu impro pizka bat, normalean ateratzen da, beti, baina batzutan ez badaukagu testa, ez gara ateratzen, venga, egingo dugu. Baina agia da, oso ondo doanean, setitzen duzula, surf egin bezala, surf egiten edo, ez dakit. Bai. Artistak benetan, eta bueno, benetan polita dana da, ikusten dela bizitzen dutela, egiten dutena, eta hori nik uste dut garrantzitsua. Eitea, gustatzen zaizuna, egiten duzuna gustora egin, heldu pixkat, pensez. Eta hori, gaur egun nik uste dut, zelan pixkatin berko zuen, ziman. Zerbait. Erretzen basara... Hau pastarekin gertatzen da horregatik, Claro. Hemen oin erringo izu pixkat, hori da gidoian dago, erretzena. Bai. Bai, gero, audientzi gehiago. Eta ero improvisazioa. YouTubeen aterako da. Vale, oin, hemen ningo duguna da, hartuko du hemendik tofu pixkat, eta hau da salda fin bat, ez? Azkenean sopa bat, hemen inda daukau sopa bat, honek ez daukea, sopa goxo bat, eta gorputz pixkat emango dugu. Hortarako hartuko du tofuan pusketa batzuk, dena ez? Hemen kalkulatzen da laguneko 5 pusketa tofuana gero izango ziela. Eta hau birrindu ingo dugu, eta sopa inda dago. Zuek hemen, egon zarete hitz egiten, etzarete konturatu nola ingo doan, baina gero egite ben nahieran bakizu. Gero ikustea dugu nola ingo doan. Ikustea daukazuela, eta inda daukagu, gehituko dugu hemen gure sopa hau, gatzik ez diot gehituko, ze dasia berez oso gazia da. Eta horrela, gorpuz eta gainera eta perra eta guzti etxera eramateko. Bai. Baina ekarri duzu eta perrak, ez? Bai, noski, beti. Bestela bauzu. Zerbait jan bar dugu. A ber, nos izazen azkenengo elberoa faltez duzen. Venga, onartu. Azkenengo kontzertuan, ez? Hori, beira, hemen galdera hori botatzen diet, gonbiatu guzti, musikari, artistei, tokatzen zaizuena normalean, bajute herrietara, nik danei galdetzen diet, ea ze herritan eman dieten hobekien afaltzen beraien emanaldia baino lehena. Zuek badaukazu holan. Geroago. Gero, zarete, gero, bai, horrek izan ditugu baita. Claro, gero abesten... Beti gero. Bai, gero, bueno, orduan, beran ez duzu joten. Madrilera joan ginen aktuazio bat egitera. Mario Bakaritorekin. Eta egin genuen, soinu froga, 3 ordu harinago edo. Eta zerbait... Zerbait afariren bat. 2 ordu daukagu, joan ginen. Bai, jode. Buffet libre, alguok. Eta jazta, jarriko zinetean, karo, begiak atera beharrean, dana janarian. Ez, baina normalean ez. Baina beti ematen digute... Ondo, bai. Gipuzkoa gian hobeto. Bai, ostra. Bai, eske batxutan nagian bokata bat da baina zelako. Bueno, esan behar dugu, egon ginen, egon baten, eman ziguten nafaria, eta zen txuletoia, baina horrela. Eta esaten, eske nik nahiago dut McDonald's edo horrelako zerbait. A ver, etxara. Ni normalean, esaten nuen, zelako goze. Orain joan bargara McDonald'era. Harrian, eta guzti. Baina, bueno, esango dugu gauza bat. Publizitate pizka da, baina, bueno. Egin genuen aktuazio bat La Peña. Bai, abuso. Bai, abuso. Eta aktuazio eta gero, eta esan zigun, komisioko mutila. Joan barzara, horra, leku horretara, afariko duzu, oso ondo. Joan ginen, bokabit. Kristongo bokata, hamburguesak, eta joan gara askotan. Osa, deitzen diogu, mesedez,
etxera ekarri aldiguz, etxera ekartzen digute. Ba orain, gure hamburguesa bat egin dute. Izena, zuen izena. Etxen da, hamburguesixe, Bokabitz komediakoa. Eta hor, da La Luna, La Peñako lekoa. Apuntatu. La Luna, eta probatu, Bokabitz, esan deko izena. Horrelako txapela, Monumentu bat bezala da. Hamburguesa bat egitea, ja topea da, ja. Hemen, denetik entzun dugu, hemen, etorzian talde batzuk, talde batek behar izan, nortzi, eta astigarrean zeukaten kontzertua. Eta esasuta, astigarraga, sagardotegi, abango digute, fenomeno, eta esaten diote. Bueno, hor daukazue, gela batera sartu, eta dana gominolak. Eta taldeko bat zegoen gominola pila gustatzen ziola, eta besteak, gominolak. Ba, ez da izan itziarren semea, gero... bai, seguro. Bai, baina normalean esan behar dugu Euskadiko jendea, oza, oso ondo... Normalean, oza, eske... Jaten zara eta janaria, eta guzti, arreta asko... Agian jaten zara kanpora eta ez da inbeste. Baina hemen, eske... Bai, jango dugu ja? Ja, jateko da. Bai, hau jateko da. A ber si iritsi zaizuen. Aurrena, bai, prot. Gero den hartu behar da, Miso sopa, txirlekin. Pasatu duzu, Bai, biok. Plaga onda. Bai, plaga ona. Gripea, auki du gainera. Bueno, gripe euskeraz. Bai, lehen. Goze. Legunen. Gozo da. Legunean bakuz esan zidaten, autonomo bagareta ez da. Pauzer daukan autonomo izateak? Gripe hartzen duzula, baina zer dala gaixotzen. Ja, baina da. Jo, super gozo, Oso gozo da. Tofu ez duzu probatu. Tofu ez duzu probatu. Ja. Venga. A ver. Esta zuen hamburguesa, A ver. Claro. Baina honek, lehen usaia oso fuertea zeukan. Baina gero egia esan, sopa oso guzua hartzen. Ona, bai. Orduan zer, taper bat etxera gaur afaltzeko bai? Bai, eramango dugu. Ekusi duzue, benetan, sopa erreza, goxua, eta garaikoa gainera. Eta bi hauei kontratatu nahi badizue, telefonua... Bai, 622 06 3 Deitu, Bokabitz komedia. Etxengo du. Bai. Lasai. Udanero orain ere bai, Bai, orain. Gaur bertan. Ja, gripea pasadute.